Pinotxo! Bazen behin, bere etxean, gauzak asmatzen, egunak eta egunak pasatzen zituen gizon bat. Arotza zen gizona. Egun batean, Pinotxo deituriko panpin bat sortu zuen. Hainbat eta gezur gehiago, orduan eta sudur luzeagoa. Garaia iritsi zen eskolara joateko, bere gelakideak oso gustora jolasten zuten berarekin. Bi gelakide izan ezik, bi hoiek otso bat eta katua ziren. Hauen ide maltzurra bera erabilita dirua lortzen zuten helburu. Otsoa eta katua baitu eta zirkura eraman zuten Pinotxo. Bera txak izango ara! Ha, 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 ha! Maltagarriak Pinotxo baitu da ikusi zuenean, beraren gana hurbildu zen. Salbatu egin zuen zera esan ez. Joan zaite zuzendariaren gana eta dirua eskatu jozu. Pinotxok zuzendariari dirua eskatu zion eta zuzendariak dirua eman zion. Baina otsoa eta katuak diruarekin ikusi zutenean Pinotxo eta beraren gana hurbildu ziren. Etorri ona Pinotxo eta emaiguzu dirua, harrapatuko zaitugu, esan zuten otsoak eta katuak. Ez da pentsatu ere, nire dirua da, nire aitari emango diot, esan zuen Pinotxo. Azkenean Pinotxo harrapatu zuten. Jetxi nazazue hemendi! Ez zaitugu jetxiko, hor geldituko zara, ha ha ha! Maitagarria agertu eta zuaitzetik jetxi zuen. Eskerrik asko laguntzeagatik, esan zuen Pinotxok. Hemendik aurrera ikastolara joango zara, pertsona on bat izateko, esan zion Maitagarriak. Maitagarriak bazekien etorkizun on bat izateko ikastolara joan eta gauza asko ikasi behar zituela. Bertan gauza ezberdinak ikasi, lagunekin ondo pasa, mendira irteera, esperimentuak eta bestelako gauzak asko egitera dira. Baina Pinotxok ez zion kasurik egin eta beste lagunekin jolastera joan zen. Ze gustora gaude ikastolara joan gabe eta sudurra hazi zitzaion gezurra ibil zegoela. Hau bai, hau bizitza esan zuen laguna. Egunak joan, egunak etorri, alako batean bere kideek bat, kide batzuk Pinotxori izan zuen. Zureita, istripu bat izan du, arrantzatzen zegoela, segi bere bila! Aita, nik salbatuko zaitut, esan zuen Pinotxo. Pinotxo uretara salto egin, espero ez zuena gertatu zen. Bale batek Pinotxo eta bere aita irentxe zituen. Zorionez, bale honen tripatik ateratzea lortu zuten. Maitagarriak Pinotxo ume bihurtu zuen, bihotzenekoa izateagaitik. Handik aurrera oso zintzoa izan zen eta zoriontsu bizi izan ziren. Gustatu ez zaizue? Zuek zurtiak altzarete? Eskolara joatea gustatzen altzaizue? Zer gerta daiteke gezurretan ibili ez gero?